11.324. Eskerrak eman naizkiegu hemendik gizarteari, zeren jasotako zifra atzo izan da 431.000 euro. Iaz baino 131.000 euro jaso dugu aurten. Laguntasunaren zifra potolori are gehiago handitu da. 476.000 euro bildu dira jada. Guztia erabiliko da minbiziaren ikerketarako. Gizonezkoen hirutik batek eta emakumezkoen batetik 4. Eta azkenien sekula topau bier bada soluzio bat, nik uste dut bide bakarra eta zuzenena ikerketa dela. Oraindik gainera aukera duzu zeuen ekarpenak egiteko gaueko 10 arte, maratoiaren telefonoan eta eitb.eu atarian. Gaixoen euren ahotik entzun genuen zergatik den garrantzitsua maratoi honetan parte hartzea. Engonik dei bat, mundu guztiari, bakotxak aldabena aportetako, gaixotasun hau bai dala solidario danakaz. Ze hau toketa jaki gaztiei, sarrai, pertsona onai, pertsona txarrai, honek ez dago inorre libretan.